Erretratu intimo bat eta bidaia pertsonal bat, konposizio magistral bat sortzen duena, herrialde baten historia nahasia arretaz eraikiz. Argazkigintza eta material filmikoa asmamenez eta fintasunez erabiltzeagatik, eta soinu paisaia oniriko bat asmatzeagatik, epaimahaiak aho batez erabaki du Thief Cinebi First Film sari nagusia Celeste Rojas Mujikaren Una sombra oscilante lanari ematea. Urak hartutako eskualde baten gaueko behaketa txundigarria, non hondamendi naturalei aurre egiteaz gain, gizakiak ustelkeriaren itzalpean eragindakoei ere aurre egin behar dieten. Komunitate erresiliente baten borrokak azaltzeko erritmoa, muntaia eta musika modu sinesgarrian erabiltzeagatik, epaimahaiak aho batez erabaki du Thief Cinebi First Filmen aipamen berezia Nelson Makengoren Rising Up at Night lanari ematea. Azkenik, Thief Cinebi First Filmeko gazte epaimahaiak Faranaz Arifiren My Stolen Planet lanari eman dio saria. Kontakizun gizatear, ausart eta zaurgarri bat delako, zeinak bere planetara eramaten baikaitu Irango emakumeen eguneroko borrokaren funtsa erakusten diguten artxibo pertsonalen bidez. Bere herrialdeko errealitate gordina arakatzeko modua eta bizitzaren eta heriotzaren arteko dantza zotila erakusteko duen modua azpimarratzen dituzte. Teknikaren eta gidoiaren arteko oreka egokiagatik eta egun bero batean gogaitasuna eta esperdura hondamendi nola bihurtzen diren transmititzeko duen gaitasuganagatik, el Mikeldi a mejor cortometraje de animación es para Soleil Gris, Ascension de Camille Monnier. El Mikeldi a mejor cortometraje documental es para ahotsaren eta urruniko leku bateko paisaiaren bidez izarte oso bati eragiten dion arazo bat transmititzeko duen gaitasunagatik, es para Songs of Love and Hate de Sauraf Kimire. Lehenengo epaiman berezi bat doa Mori, fikzion Jakub Tekin Tangaz. Kontakizun unkagarria sotila eta zehatza delako, el Mikeldi al mejor cortometraje de ficción es para emakume familia baten intimitatetik kontatutako gerraren erretratu lehiatila izateagatik, filma itxialdiren ondorioak modu fisiko eta emozionalean transmititzea lortzen du. Es para 2006, de Gabriela Chouefati. Espainiako zinemaren sari nagusia. Kontakizun distopiko astoragarri eta intimoa izateagatik, hala nola tempoaren erabilera egokia eta bi protagonisten arteko harreman sinesgarria, es para Horizontal, de Alex Reynolds. Eta Euskal zinemaren sari nagusia, Euskal kulturaren tradizioa eta idiosinkrazia interpretazio irmo batzuen bidez islatzeagatik gaur egungo gizartean oihartzuna izaten jarraitzen duen kontakizun mitologiko batetik, es para Eiza, de Aitzol Zaratzaga. Eta azkenik, zinebiko sari nagusia. Artistak ordezkatzeko erabili ohi diren teknikak, hala nola, adimen artifiziala, modu sortzaile eta originalean erabiltzeagatik. Horrez gain, zentzurak sormenaren heriotzara eta pertsonen isolamendura nola eramaten gaituen hausnartzaren duen kontakizun distopiko irmo bat izateagatik, es para The Egregores Theory, de Andrea Gatopoulos, Italia. El premio al proyecto de largometraje documental vasco ha sido para Y así seguirán las cosas, con dirección de Marina Palacio Burgueño y el otro premio, el de los proyectos del Estado, ha sido para una película que se llama Dutchbat, con dirección de Guillermo Rolqués, Rafael Onrubia y Javier Marín. Y el premio ECAM Cinebic Networking, que consiste en asesorías personalizadas para uno de los proyectos presentados, sea vasco o estatal, ha sido para Sempre Insieme de Alberto Balbi. El premio Hemen Saria ha sido para Emakumeak San Cristobaleko Espetxea, de Beatriz Larragueta. El premio de las creadoras Aukera para Piztia, de Sayoa Miguel Moreno. El premio Aukera a la internacionalización, que es con Cine Euskadi, ha recaído en Gaua Dalbuse, de Itziar Lamarca Yane Álvarez. Mientras que el premio Aukera Diputación Foral de Vizcaya ha sido para Itzasepel de Aroa Fernández Lazcano.